Ongietorri saio hau jarratzen ari zareten guztioi. Europa ezkerretik mainguruen helburua, Europan eredugarriak diren politiken maiganean jartzea eta Euskal Herrian horien aplikatzeko aukerak esploratzea da. Gaurko saionetan kalitatezko enplegua eta eskubide sozialak jorratuko ditugu eta esangabe doa Euskal Herria bildurentzat estrategikoa dela kalitatezko enplegua bermatzea eta are gehiago COVID-19-aren testu inguruan. Eta horretarako bi e, izlari bildu ditugu gaurkoan, batetik e, Nikolai Bilumsen, e, historian lizentziaduna Danimarkako e, Gorri Berde aliantzako Europar Diputatua da, 2000-a eta emeritziko ustailaz e, geroztik, lege gintzaldi honetan e, beraz, eta besteak beste, enplegu eta gai sozialetako batzordeko kide, e, Europako Ezkerrako koordinatzailea e, batzorde horretan. Egure gburkidea beraz Esker Berde Nordikoaren barnean aurrez Danimarkako parlamentuan kidea izan zen 2011 eta 19 urte bitartean. Ongi etorri Nikolai. Eta nereakortajarena bestetik gizarte lanean eta gizarte eskuntzan diplomaduna eta ze geroztik Gazteizko Legebiltzarreko kidea dana, bertan enplegu, gizarte politika eta gazteria batzordeko kide Eta lan eta justizia batzordeko kide ere bai. Politikara salto egin aurretik, jamaz urtez, emaus gizarte fundazioko bergizarteratzearen zuzendaria izan zen, eta gizarte ekintzako aholku batzordeko ordezkari gisa aritu da bederatzi urtez. Ongi etorri nerea. Eta gehiago luzatu gabe, mainguruari ekingo diogu. Proposatzen dizuete bihoi e, iru bloketan, iru bloketan, e, banatzea gaurko ez bai da, Bakoitzak hartu ezazue bos minutu inguru, e, zuen iritzia emateko, proposatutako gai bakoitzaren inguruan, eta horrela e, bata bestearen atzean jorratuko ditugu iru bloke horiek. Bueno, lehenengo galdera du, lehenengo e, gaia izango litzateke e, e, hause gobernantza ereduaren garrantzia doztasun zabalak lortu eta kalitatezko lanpostuak e, ziurtatzeko hor duan. E, zein da zuen herrialdetan honetaz du zuen esperientzia? Nolako, nolako rola eh, jokatu du eh, zuen eh, alderdiak eta baita ere, posible izan ezkero, zuen eh, gobernuak? Eta Nikolai, ongi dutzen baldima zaizu, nereari emango diogu hitza bera, bera azteko. Bai, eskarik asko. E, ongi etorri Nikolai eta eskarrik asko foro honetan gurekin parte hartzeagatik e, eta nik uste dut e, gainera foro honetako gai honek konektatzen duela momentu honetan e, Euskal Gizartean eta Oroar e, Gizartean dagoen kezka nagusienetakoarekin, ez? E, osasuna eta gero nik uste dut enplegua eta enpleguaren inguruko baldintzak izango direla eta direla E, jende artearen kezka nagusi handienetako bat gure bizitzan eta gure bizitza proiektuetan horrek duen ez. Me Usted merezi duela aztertzea pixka bat eh kovitak zer egin izan duen e, gurean, e, izan ere, bueno, oso denbora gutxiren barruan eh, langabezia tasa asko asko igo da gurean, euneko geita iruko langabezi igoera bat izan du dugu urtebeteko e, begira da luzatzen baldin dugu, eta batez ere azkeneko hilabetetako eraginari dagokionean, euneko bederatziko tasa bat izateatik euneko amairuko langabezitasara e, pasatu gera, baino batez ere ikusi dugu, ba, momentu honetan, e, e, pandemiaren hasieran e, erregulazio espediente ugari izan du zirela, berrehun mila ere inguru edo e, tramitatu ziren edo saiakera horiek izan ziren gure herrian horietatik orain e, deseskalada fasean eh 70.000 edo lanera asia hasiak dira, osea berraktibatu dira la enplegu bezala, baino lanpostu asko ta asko 100.000 inguru momentu honetan kolokan daude. Beraz, datuak importanteak dira, garrantzitsuak dira, baina guri kezkatzen digu honek eh, izan dezaken bilakaera eta honen eh, etorkizuna, ezta? Ze pandemiak eh, gogor zigortu zituen lehengo hilabetetan, eh, konfinamendu garaio horretan gizonezkoak adibidez, horiek izan du direlako ba, regulazio espedientean e, eh, E, esperientzia horiek bizi izan dituzten pertsonak, baino momentu honetan berriz ere kolektibo kalteberatuenak edo vulnerableak dira, vulnerableanak dira, nolabait e, e, COVIDaren ondorio larrienak jasaten ari direnak, ez? Enplegu baten zaiz zeuden horiek, emakumeak, gazteak eta eta langabetuak. Eta keskatzen gaitu guztionek batez ere E, etorkizun hurbil batean, e, ba, nolabait honetatik atera alizateko bilatzen ditugun errezeta horietan, e, distopikoak izan daitezken errealitate batzuetara e, gerturatzeko nolabait tentazioak ere ikusten ditugulako, ezta. da? E, kezka hundia dago, e, aste honetan behintzat, beintza, e, aste honetan... E, sail, e, aspiazu zailburuak, gure herriko zailburuak, ekonomia zailburuak hitz egiten zigun, irurogeita sortzi mila lanpostuen galera posible batetaz, eta horrek e, nolabait baldintzatu egiten du e, ondoren, ondorenean etor daiteken, e, tor guztia, da? Eta gure kezka hori da, gure kezka da, E, e zerbait honetatik ikasten dugun eta nola abiatzen dugun edo nola eragiten diogun etorkizunari. Segia da, COVID-ak e gogorra gaituela, baino guretzako gure herrian behintzat erabat anomaloa zen egoera bat bizi genuen COVID-onen aurretik ere. Zan e, e, orain ematen du COVID-ak hankaz e, gora utzi duela ba, oso egokia zen errealidade e, bat, baina realidadea da COVID-au gertatu aurretik gure, gure herrian e, e, erkide honetan behintzat Europako azken bagoietan geniala langabeziari dago Gure herria e, Europa mailan berrogei garrena ero badala beraztasunaren sorkuntzan, baina azkeneko bagoietan dagoela errealitatean e, langabeziari dago kionean. Eta, eta ikusten genuen baita ere, nola gure herrian e, ustezko rekuperazio gok, e, ekonomikorrek edo, edo barne produkto gordinaren igoera horrek, ez zuen itzulpen zuzenik e, e, pertsonen ongizatean. Ez? Uhum. Ikusten genuen nola prekarietate bitali lizugarriarekin bizitzen ari ginen E, pertsonak e, ustezko e, e rekuperazio hori eta gure kezka nagusiena da ea ez ote den orain berdina gertatuko. Ez ote dugun irakurketa makroetara e, joko, ez, e, ez ote geran joango irakurketa e, zabal horietara eta barne produktu gordinaren inguruko irakurketa horietara joango eta berriz ere ezote dugun e, nolabait e, guztionen faktura berdinen gainean ezarriko e, Zarriko, ez. Horregatik hori ikusita eta realitate distopiko horiek pixka bat gainditu gure eritziz e, politika esanguratxuen, e, politika publiko esanguratxuak aktibatzeko eta martxan jartzeko e, garaibatean gaude ez. Gure herrian behintzat ikusi dugu e, orain arte behintzat, enpleguaren inguruko politikak lan merkatuak berak markatzen zituela. E, ez, ez, zituen gure herriko gobernuak markatzen nola baita esateko. Ez? Ikusi dugu nola dugun lendakari bat e, patronalarekin erabat lerrokatua. Ikusi dugu herri honetan nola sinatu diren enpleguaren inguruko hitzarmen itzarmen oso potenteak patronalar horrekin, iaia enpleguaren inguruko eskumen guztiak patronalaren eskutziz, Ikusi dugu nola herri honetan, eh, gehiengo sindikalari ere bizkar eginda egiten den e, politika edo nola elkarrizketa sozialaren maila ere iaera esan daiteke antidemokratikoan eraikia den, eh, herri honetako gehiengo sindikalari muzi inegin eginda eta ikusi dugu nola elkarrizketa mailoietan gainera patronalak baduen nolabaiteko beto eskubidea, ez? e, e horietatik abiatuz, uste dugu badalagari raia inertzia horiek e, gain ditu eta, eta bestelako eredu batzuetara joateko ez. Lidergo berriak behar ditugula, uste dugu politika publikoetatik merkatuen norabidea markatzea ezinbestekoa izango dela momentu honetan. Uste dugu gainera... E, E, politika publikoetatik nolabait herri honetako inteligentzia kolektibo hori aktibatzeko moduan egon behar gerala, El, benetako elkarrizketa e, prozesuak abian jarri behar ditugula bai patronalarekin, baino bai sindikato guztiekin, eta bai herri honetan ba, pixua duten beste eragile ekonomiko batzuekin, adibidez e, kooperatiba munduarekin, edo ekonomia sozialaren mundu horrekin, eta, eta ikusten duguen berdinean ere, Horrek eskatzen digula eh, partidoen arteko bestelako funtzionamendu batzuk ere markatu alizatea batez ere aurrera begira ere arriskuak baditugulako, baina aukera lehiuak ere sortzen zaizkigulako enpleaguari dagokionean eta beste estena toki batzuk edo realidate batzuk sortzeko beharra dugulako. Eta zentzu honetan guk egia da pandemiaren hasiera hasieratik dinamarka Dinamarkara begira jarri ditugula begiak, zeharri dura hondiz ikusi dugu nola Dinamarkan pandemiaren hasiera hasieratik ba, enplegua ez galtzeko e telelana bultzatzeko, e langileen pobretze masiboa ekidin alizateko eta batez ere baita ere itzuraz ba e, Dinamarkako on, e, un produktiboaren oinarrian dauden pimeak babesteko plan ekonomiko oso potente bat e, martxan jartzeko gai izan diran, diru oso ondo ornitutako programa bat martxan jartzeko gai izan diran eta gainera Arko parlamentario guztiaren e, adostasuna edo hoien konplizidadearekin e, martxan jartzea lortu den, ez? Guretzako errealidade hori benetan e, erkidego honetan eta urkullu lehendakari buru izan da ba, oso urruti eta oso oso mm, ba ez dakit ez atraktibo gertatzen zen gertatzen den errealitate bat iruitze zegu hemen Euskal Herria bildu eh ba, iasen, e, oposizioko lehen indarra izan da, eta herri honetako E, bigarren indar politikoa izan da, ba, adibidez pandemiaren inguruan eta aurretik ere, ba oso aukera gutxi izan dugu jaurlaritzarekin inolako elementuen inguruan, gure gobernuarekin inolako elementuen inguruan adostez, adostasunetara iristeko, edo hitz egiteko ere aukerarik ez dugu izan. Ordu negia esan, guretzako oso oso erakargarri gertatu da Dinamarkako esperientzia hori, eta gaur Nikolai hemen eukitzea horren inguruan hitz egin alizateko benetan, eh benetan interesgarria gertatzen zego, ta nik berari luzatu nahi nioke galdera hori, ez? nola lortu dezue eh? eskerre eskuin, panorama guztia arko parlamentario guzti hori ba ados jartzea e, benetan beste mm, espazio batera ahal izateko akordi hori lortu ahal izateko Itz hau zu, Nikolai. Thank you so much. I'll, I'll start by saying that I'm, I'm very grateful that Eskerra, Arreta jarraitzen ari garela Euskal Herrian e, Euskal Autonomia Arkideguan egingo dinen hautezkundeak. Dani Markarko ego dago kionez, nik esango nuke garrantzitsua dela esatea duela urte bete hautezkundeak egontzen Zirela, Danimarkan. Eta, haute horietan, hause gertatu zen. Ezkerrak irabazi egin zuela. Eta horrela, badugu gutxiengo bat, Red Wing Alliance eh, aren e, e, dagoena. Eta egoera hobea gaude, eta e, elkar ulertze bat egin genuen kontzesio oso garrantzitsuak barne zituenak eta garrantzitsua oso garrantzitsua dena guretzat batetik da guk ez dugu launa hartzen desberdinkeriak egotea parlamentuko e, eh, honetan. Eta gero gainera urratsak eman ditugu aldaketa klimatikoaren aurka borruka egiteko eta gainera bermatu ditenda da Danimarkan CO2 emisioak murriztuko direla 2008 marreko euneko irurogeita marrean. Beraz, memorandum horretan elementu horiek guztiak sartu ditugu. Eta Danimarkako egoera oberak egin du eta hobetu egin da gertatzen dena da, krisi honek denongar izan duela eragina, alderdi politiko guztiek negoziatu egin genuen, eskuin esker arko parlamentari osoak eta akordiotara iritsi gara ere sindikatuekin, patronalarekin ere bain, bermatualizateko lanpostuak mantendu egiten direla eta enplegua mantendu egiten dela industriako langileek etxean giltu bar zuten, baina beren lanpostuak mantendu al izan eta horiek guztiek soldata osoa jaso zuten euneko beresa e, e, solateren euko eroita mabuzta engobernuak horrela induzun, eta gero enpresek e, osagarri bat eman ziren euneko unera iristea gizteko. Eta hori dena lortu zen, enpresa konpromentu egin zirelako enplegua mantentzera. enprese konpromiso hartu zuten langileak eskaleratzeko. Beraz, hori bai, hori da modu bat, <coughs> Hori da modu bat egoerari aurre egiteko. Garaipen handia izan zen, ezkerraren garaipen handia izan zen, aitortu beharra daukat. Eta gainera, esan beharra daukat, ikusi dugula, muturreko alderdiek ere akordia onartu hartu zutela, bere kontzesioak egin zituzten, beraz parlamentu osoa implikatu zen, proiektu honetan eta nik uste dut akordio funtsezko badela Danimarkaren tzat, gure tzat, zalantzari gabe. Ba, nireak esan bezala, uste dut, e, e, bueno, ba, ipar, e, iparraldeko, Europako iparraldeko estatuek e, jarraitzen dutela e, termino politikotan ere, behintzat, ezkerraren tzat, eta e, guzpegi aurrera koia ontzat, e, iparra, iparra izaten, ez? Eta beraz, e, hori lotuko nuke gure bigarren interesgunarekin interesgunearekin, e, Nikolai, zuri lehenengo e importa ez bazazu. E, honetan hitzein e, nahiko nuke e, lan merkatuaren etorkizunaz. Ez? egoera e, berri honetan, COVID-19 -e eragindako berri honetan, e, zure ustez, e, zein sektorek e, jaso beharko lukeen administrazio e, publikoaren e, babesa. Ez? Hor badaude sektore batzuk, e, e, lanpostu, lanpostu berdeak, e, ez? E, erabateko... Bueno, ba, logikan, Europa mailan bultzatu nahi den e, itun e, berdearekin, Covid emeritziaren krisionek ere zentrogunean jarri egin du gure ustez e, zaintza, ez? eta beraz e, espazio publikotik e, e, dedikatu beharreko errekursoak. E, eskatuko nizuke iritzia honetaz eta baita ere, e, Danimarkako zuen esperientzietik e, adibide ba, esan bat e, e, jartzeko, etorkizuneko e, erronkei aurre egiteko orduan. Yes, uh... Bai, eskerrik asko, Fernando. Ba, esker, Kasko, Fernando. That, that uh, Nik uste dut funtsezkoa dela krisi klimatikoari aurre egitea. Eta osasun krisiari ere bai, biak aldi berean. Nik uste dut ahal egin guztiak egin behar ditugula, transizio justu bat egon dadin desberdinkeriaren aurka borroka egitako egiteko eta enplegu galeraren galerari aurka egiteko hori funtseskoa iruditzen zait alde batetik gainera arrazoi duzu Fernando esaten duzunean krisi honetan osasun langileak bizitza asko salbatu dituela eta niri iruditzen zait interesgarria adieraztea Hainbeste bizitza salbatu dituzten pertsona hauek, osasun langileek alegia, kasu askotan emakumeak direla. Eta zenbaitetan lan prekarioak izaten dituztela eta soldata bajuagoak jasotzen dituztela. Azpimarratu beharra dago. Hau da, emakume askok lan egiten dute erizain gixan eta zaintza arloan ere bai. Baldintza prekarioetan. Oso, no? Eh, uh -huh. Bai, Nikolai? Yes. Adibide gixan. We have a... As a part of the... Adibide, adibide gisa esan ezak, COVIDaren e, neurrien e, multzo horretan erabaki zen diru funts handia inbertitza etxe bizitza sozialetan esate baterako Danimarkan. Ze bost milioi pertsona bizi dira etxe bizitza sozialetan ni neu barne. Eta neurri sorta honetan e, laguntzak sartu ziren etxe bizitza hoiek berritual izateko zertarako bizi baldintza hobetzeko, pertsona askorentzat eta baita ere enplegua sortzeko eta baita ere bermatzeko transizio hori modurik egokienean eguten dela, modurik justuenean horrela justizia sozial handiagoa lortzeko eta baita ere bermatu alizateko ere. Oso, no asko, Nikolai, em eta Euskal Herriko ikuspegitik nereaz zer dago geitzeko? zein da Nik... IH bilduren ustez momentu honetan ez Covid-19ak eragindako egoera honetan ze ze sektore lehenetxi beharko litzatekeen aurrera egiteko planteamenduan. Nik uste dut dete sektoreak baino, e, badirela klabe, klabe direnak, e, sektoreak nik uste dut, e, deri enpleguaren inguruan eta enpleguaren errealitatearen inguruan eta etorkizunaren inguruan, batzutan iruditzen zait, denak gauza berdina hitz egiten dugula, baino oso era desberdinan hitz egiten dugula, ez? Mm De -de. e, desde luego, oso desberdin hitz egin den dugula, ez? Eta, eta bueno, zenbait, e, zenbait termino edo e, e, ja, e, etortzeko e, geratzen, osa, geratzeko etortzen direla, baina horien garapena ere gero, ez da egiten Nikolai Adoz egongo dan, baina gero oso desberdina dela horren horren garapena. ezta egia esan guk horregatik begiratzen dugu horrelako herrieldetara ba, ba, ikasializateko eta gure ere karrializateko beste realidade batzuk nik uste dut, enpleguaren itorkizuna zitze egitean, enplegu berdea zitze egitea, ezinbesteko gertatuko dela, gure herrian kalkulatua dagoa, mar mila lan postu edo sortu daitezkela horren ingurutik, eta horren inguruko e, baliabide eta aukera guztiak e, baliatuz, eta bestelako esparru batzuetara joan behar dugula. E, digitalizazioaren inguruan, ba, sortzen diren nolabait irakurketa katastrofista eta eta iaia ia, apokaliptiko hoiek alde batera utzita ere kalitatezko enpleguaren bidean eta eta langileen baldintzen inguruan ere aukera hondiak eskaintzen dituen arlo badala, baina asko interesatzen zaita adibidez zaintzen inguruan egiten den planteamendua, auze Zukaep eh, Fernando esaten zenuen, ba krisi honetan agerian geratu dala zaintzen behar hori eta e, agerian geratu dala baita ere e, pandemia honetan nork zaindu gaituen baino ez dakit hori gero e, zaintzaren arloko e, politiken transforma bat zio batean itzuliko den. Ze ikusi dugu ba, e, e, rekonozimendu hori edo txaloiek ez direla itzultzen gero lanbaldintza duinetan edo bestelako planteamenduetan. Osasun gintzan ari diren horiek e, emakumezkoak diren bezala, ba, zaintzen beste alorretan, gizarte zerbitzuen alorrean adibidez, e, lan egiten dutenak eta dugunak zenigere ere arlo horretako langile konsideratzen naiz eta militante konsideratzen naiz emakumezkoa gara eta inor gutxi gogoratu da adibidez rezidentzietako residentzietako langile eta inor gutxi gogoratu da adibidez ba planteamenduak e, e, poli, ba, neurri pandemiaren inguruko neurriak edo planteatzen direnean ez edo adibide bat jartzeagatik e, erkidegonetan zaintzalan e, zaintza lan horiek e, erabat, esternalizatuak daude, subkontratatu egiten dira, eta Euskal Herkidegoa da, Europa mailan soldatarrakala ala undiena duen horietako bat, duen herrietako bat, euneko geita lauko soldatarrak dugu, eta horrean euneko geita amabosta segregazio horizontalak sortzen du. Baina inorkutzi hitz egiten du, enpleguaren etorkizunaz hitz egiten dugunean, sektore hauek ba nolabait duindu, e, zaintza lan hori aitortu eta gainera kolektibizatzeko beharraz, ez? Orduan ikuste dut sektoreaz baino eta kalitatezko enpleguaz baino ezkerretik tokatzen zaiguna da enpleguaren etorkizunari buruz hitz e, egitea, baino errealidade berriak sortu alizateko eta errealidade berri hoietatik aukera berriak sortu aletako bi, bi ikuspegitik, ez? Gizarte justoagoak eraiki izateko e, kalitatezko enplegua benetan sortu alizateko, segurtasun bitala eta segurtasun pertsonala sortzen duen enplegu bat eta zitze alizateko, eta baita ere jasangarriagoa, termino ekologikoetan jasangarriagoa den gizarte bat eta zitze alizateko. Eta uste etor, ezkerretik, pedagogia egitea tokatzen zaigula eta realidade hori berri horiek sortzeko beharra beharra dugula. Oso, no. Eta beraz, eh, irugarren blokeari helduko diogu, irugarren bloke honetan Europar eh, funtsean erabilpena eh, jorratu nahiko genuke, ez? Eh, asko hitz egiten ari da, pandemiaren ondorio sozioekonomikoei bueno, ba, aurre egiteko orduan ze garrantzia izango duten Europar funtsek elkartasunaren ikuspegi, ikuspegi batetik. Eta asko itzaiten ari da ere bai pandemia ondoko egoeran e politikak ezin direla pandemia aurreko egoeran bezalakoak e, izan, ez? Hor aldaketak e, behar direla, helburu garbi batzuk e, markatu egin behar direla e, gizarte bezala eta beraz e, funtsa horiek helburu e, berri horien zerbitzutan egon e, behar e, dutela. E politika sozialetaz eta kalitatezko lanpostuetaz hitz egiten ari garen e, honetan E, zein da zuen ustez e, nagusitu beharko litzateken e, bizioa? Esan nahi dut, e, funtsa horien erabilpena e, zertan e, zentratu egin beharko litzateke ikuspegi e, sozial batetik eta zehatzago enplegua sortzearen aldeko e, ikuspegitik. Nerea, zurekin naziko gara? Ba, nik zentzu horretan uste dut e, lehen aldatu beharreko kontu bat izan behar dela enpresei eskaintzen zaien e, babes finantziero hori ero beste klabe batzuetan e, eskaini alizatea edo, edo eredu hori eraldatu alizatea. Ez? Nola baita danak bat etortzea, e, ba, bueno, ekarpen giza, giza eskubiden ikuspegitik, giza baldintzen ikuspegitik, ekarpena egin dezaketen enpresa horiek edo jardun horiek e, lehenetxi alizatea, eta gainera, transizio ekologiko hori egiten lagungarri diren aktibidade produktibo horiek e, balen lerroan jartze horretan, ez? Ta ez bestelako ariketa batean eta bestetik nik uste dut baliatu behar dela Ba, bestelako jardun ekonomiko baterako bidea egin alizatean, ez? Eta lehen esaten genuen errealidade berri horiek sortzeko aukera dugula, e, edo hortan e, jardun behar dugula, eta nik uste dut funtsa hauek ere, balio behar izan dute behar beharko luketela, ba bestelako realitate horiek sortu sortu al izateko, ez? E, ekonomia nolabait e, pertsonen e, mesedetara jarri daitekela, bizitzen mesedetara jarri daitekela, bizitzak benetan erdigunean jarri eta aktibitate produktiboa bizitza horiek bizigarri egiteko aleginean jarri behar ditugula, eta horietakoa horretarako ez, bas, resilenteagoak eta eta jasangarriagoak diren eredu horietarako bidea egiteko baliatu behar dutela eta zentzu horretan o, bidea horre egiteko aukera aukera egiteko e, ba, nolabait baliabidea digute funtsu horiek nolabait kapazak bat limagera horrena inguruko gehiengo batzuk artikulatzeko, ez? Nere beldurra da, ba, berriz ere, funtsoa hauekin ez ote den gertatuko asiera-asieran esaten genuena, ez? Ez Ezot, duen balioko e, realitate distopikori elikatzeko eta realitate distopikori instalatzeko. Eta ez dugun, ba, aurrera, ba, aldaketa terminologiko batekin betiko errealitate hori, ezagutuko, ez? Ea ez sote segun instalatuko eredu neoliberal berri bat, beste termino batzuetan hitz egiten duena, beste kontzeptu batzuk bereganatzen dituena, baino funtsean e, klabe eta logika berdinetan eraikitzen dena, ez? Uh Uste deto, ikuspegi horretatik ezkerreko aliantza horiek eta indarre metaketa horiek ez bakarrik alderdienak, baita ere eragile ekonomiko ekonomikoenak eta beste logika batzuetan aritzen diren eragile ekonomiko eta sozialen batuketa horrek egin dezake mai gainean e, realitate berri horiek sortzeko beharra jartzea eta gainera nolabait inposatzen zaizkigun e, realitate horiek gainditu eta benetako alternativa realak eraiki alizatea ba e, transizio energetikoaren inguruan, zaintzen inguruan, digitalizazioaren inguruan, nolabait hori, ba, bizitza bizigarriak eraikitzeko prozeso horretan. Uh -huh. Zure etxan da, Nikolai? I ni agree that do... bueno, ni erabatadoz nago, nereak esan duen arekin. Invertitu egin behar dugun inbertitu egin behar dugu enplegua sortzeko, enplegu berdea, aldaketa lortzeko, gaur orain arte apikatu diren politikak aldatu alizateko Europar batasunean, azken urteetan, krisi finanzirotik ikusi dugu Europar batasunean, apustu egin dela austeritatearen alde batik bat. Eta ikusten dugu, eskubideak murriztu egin direla. Eta horre guztiak eragina izan du erritarrengan. Bermatu egin behar dugu, funts Europar oiek apustu egingo dutela zerbitzu publikoak hobetzeko. Eta bermatu egin behar dugu, segurtatu egin behar dugu, sistema hobe bat lortzen zerbitzu hobeak lortu barritugu mundu guztiaren zat, inbertitu egin behar dugu transizio berdearen, berdean, enplegu berdean inbertitu behar dugu funts Europar horiekin. Nik uste dut hori denoi dago kegula, Danimarkan transizio horren alde egin dugu, transizio berde horren alde. Baina ez da zerutik hori zaigun zerbait, gogor lan egin behar izan dugu horretarako, E, Alegina handia inbertitu dugu hori ala izan dadin erabaki demokratikoak hartu ditugu eta horri esker hurbildu egin gara gaur egun nahi dugun eredu horretara energia berriztagarriaren alde apustu egin dugu eta zentzu horretan bide bat hasi genuen duela zenbait urte. Industria Danimarkan berdeagoa da orain eman ditugun urrats horiei guztiei esker. Eta hori da egin berdena Europa osoan. Enplegu berdean inbertitu behar da. Enplegua sortu behar da, baina enplegu horrek berdea izan behar du, etorkizuna hobea izan dadin, ekologikoagoa izan dadin, eta gure esen alabak hobeto bizi daitezen. Danimarkan Danimarkan aliantza bat dugu eta horri esker neurriak hartzen Oso ondo, ditugu. Osondo, eskerrik asko, Nikolai, zure erantzuna gatik. Eh, hauek izango lirateke planteatu edo proposatu genizkizuen zuen eh, zera, ba, iru, iru, galderak. Bukatu aurretik eh, Nikolai kontu bat eh, planteatu nahiko nizuke. Eta lotuta dago baita ere Europar eh, kontuarekin. Dakizunez, e, bueno, ba, zabala egon da honen bai inguruan, Europar instituzioetan, oraindik gaia ez dago itxita, Europar e, kontseiluak horrikusi bueno, daiteke hilaren emeretzean edo, aurtu dezakela e, mm, erabakia honetaz, e, funtsen e, kopuruetaz, eta baita ere ze baldintzapean emango diren, emango zaizkien, funtsa horiek e, estatu, Eta oraindik ere zabalik dago eztabaida bat e, e estatukideen e, artean horreta zain zuzen, ez? E, kantitate horiek e, zeintzuk izan behar diren eta ze baldintza makroekonomikopean eman e, behar diren. E, bueno, mediari erreparatzen baldin badiogu ematen du arrakala bat ireki egin dela iparraldeko estatu eta hegoaldeko estatuen artean. Hegoaldeko estatu hauek e, izanik e, COVID-19aren -e krisiaren ondorio sozioekonomikoak gehien pairatu dituztenak, ez? Eta eta instalatu egin da ideia hori, e, iparraldeko estatuak ez direla solidarioak eta e, insensibleak direla hegoaldeko e, estatuek pairatu duten desastrearen aurrean. E, ez da bai da e, honetan e, nola kokatu zarete, nola kokatzen zarete Danimarkako aliantza gorri e, berdetik. E, ze e, esan behar da ipar, Europako iparraldeko ezkerraren e, espresio zareten e, aliantza gorri berdetik. Bai, dakizuen bezala, Danimarkako gobernuak aliantza bat du eta aliantza hori borrokan ari da borrokan ari da funtza handi, handitzaren aurka Lehentasuna Danimarkan izan beharko luke enplegu berdea sortzea. Eta bai, hor badago dago ez da bai da bat, etengabe egiten den ez da bat, horrendik ere amaitu ez dena. Ez da bat, dago gobernuak insistitu dezan eta esan dezan garrantzitsuena dela bermatzea funtsak egon badaudela transizio berde hori lor dezagun. Eta bai, badago debate bat, ez da bai da bat. Baina nik benetan uste dut garrantzitsuena dela elkartasuna adieraztea eragin gogorrenak izan dituzten herrialdei. Pandemia gehien sufritu duten herrialdei hori erakutsi barko genieke elkartasuna. Eta insistitu egiten dut ere bai garrantzitsuena dela transizio berde horretaz ere ezaztea. Ze uste du funtseskoa dela guretzat beraz elkartasuna bai baina e, transizio berdea ere bai eta e, eta erregai fosiletan ez inbertitzea esate baterako hauzio hietan guztietan ze horrek ez du bateren laguntzen ego erateka ateratzen nik uste dut lortuko dugula lanean ari gara gogor horretan ez da bai da hau bukatu bukatu aldera e, guk euskaldun gisa diferentzi handi bat daukago nikolarekin e, bera europako estat, estatu bateko eurodiputatu da delako Eta hoe euskaldunak izan arren, Europa Instituzioetan eurodiputatu espainiol bezala no, eta e estaturik gabeko nazio bat e bezala e ari gara, ez? Funtsei dagokionean honek e garrantzi handia du. E Funtxak manatuko direlako ez dakigu zenbatekoak izango diren eta ze baldintzapean baino e eman egingo zaizkio zuzenean e Madridi. Eta guk, bueno, goera horretan, zer daukagu esateko, eta nola eragiten du horrek hemen dauzkagun beharretan? E, ba, nik uste dut horre zentzu horretan, berriz ere, bure buru jabetza, behar hori eta ezinbesteko tasun hori, inoiz baino ageri ere geratzen zaigula horrelako kasuekin, ez? E, nik uste dut guk oso argi daukagula, eta Euskal Herria Bildu bezala oso argi daukagula, nik Nikolaiek markatzen zituen lehentasun horiek direla ere guretzako momentu honetan e, bai pandemiaren aurretik, baino pandemiaren ondoren ere bagure ba, gure proiektua markatzen dutenak eta herri honen etorkizuna itxaro pentsua izateko e, baldintzak sortu izateko elementu nagusienak, aiberak itpatzen zituena, ba, bai zerbitzu publiko e, indartsu hori erkedukitzea, eta bai bestelako ba, gizarte justo eta jasangarriago baterako bide hori e, egin alizatea herri bezala, baina horretan guretzako berriz ere ba, badagu, badugu, badugu potente bat, lepotik heltzen gaituena eta da estatuarekiko dugu menpekotasun hori ez. Guk eskatu dugu eta eskatzen jarraituko dugu Europako funtsoriek guretzako funtseskoak diren heinean bide hori egin alizateko ere ba, guk kudeatu alizatea eta guk erabaki alizatea herri bezala funtsorien inguruan, baino egia da parean izango dugula estatu bat behar askorekin indar korrelazio oso oso bereziekin eta eta nik ez oso argi estatu espainolak ere e, ba Nikolaiek esaten zitu lehentasun horiek bere lehentasunen artean dituen eta adibidez e, transizio ekologikoarako e, bide hori ainargi duen ze bestelako indar batzuek ere ba, kontrara lastre bezala funtzionatzen dute. Eta gukor, ba, zentzu horretan ere gure buru jabetasun hori, ba, reklamatu eta behar, behar dugu, herri hau beste, beste estenatoki batzuetara eramateko, eta ba, ba, bueno, ba, gauden fasean ba, bizitzak politik izatu alizateko, eta gure politika desmerkantilizatu alizateko ez. Eta zentzu horretan, ba, ba hori, ba, buru jabetza guretzako momentu honetan ere, ba, bada berriz ere klabe bat guzti beste modu batean eta beste etorkizunerako baldintza batzuetan e, ba, atera, atera alizateko edo gainditu alizateko. Gira, ba, honen beste ez, heldu gara, saio honen e, bukaerara. Eskerrak emain main nahi bezkizuet e, nerea kortajarena eta Nikolai e, Bilumsen bai gaineratu dituzuen ideien gatik oso estimatuta dago, eskerrik asko bene-benetan bihoi. Eta besterik ez, zaindu zaitezte, ongi izan eta urrengo saio arte.